8 urte egonez beste lan baten albaitaritza munduan lanian, eta bizitzan aldaketakin, maiz nintzanatik, etorkizunari begira aldaketa bat egitea pentsaunean, eta aldaketa hori ziklo formatiboa izan zen. Betik izan da interesgarria edo erakargarria pentsatzen mundu bat, baina azkenian zela lana neukan, ez dut ezin izan dutin. Eta hoxik pentsatzen da aukera batzuk ibili nintzen begira, eta hemen hondi nintzen esoketan eman jentia bertan ikasitxakua, eta hemengo metodologiak esoketan emena, eta asko guztu zen denez, ondo ikusi dut. Azkenian nire esperientzia neska bakarra izan da, nire gelan, azkenian mundu hau izaten da, pertsonan da izaten dela, pentsau neben, hasieran, zalantzak ukin neben, aukerak egin askotan, barreatik neska izan da, urte asko ikasi barik, eta azkenean eskoliatik eukieten arreria, irakasien aldetik eukieten arreria, eta nire gelakideen arreria oso nahi izan da eta oso guztora nau. Azkenean, hori, lehen esaten zalantzak emoten dutzu, zerbait barrixia dalako, zertan nire zer ingot, kapaz izango nez beste ekiten da baina lan egiteko, baina azkenean beste bat mogan lan igual egin du. Nire kasuan oso positibo izan dela uste dut, zer azkenean nik lan honen buruan ez dukan esperientziarik, eta teorian ikusten duna praktikan jartea oso garrantzitsua pentsa egizat, eta egiten du lana hemen ikusten da mogan fresatan, tornotan, instalazio elektrikoak egiten du, gauzat ezberdin asko egiten du. Eta teorian ikusten jaten garena, erronkaren bitartez egiten du praktikan jarri. Bigarren urtera begira, dual programan sartzea pentsatu dut. Azkenean, nik nire bizi esperientzian ikusi dut zer dan eskola batetik urten, eta zure aukeranak zuk biharra, eta pentsa izat eskolak emoten duzkun baliabide oso garrantzitsua dela eskolaren eskutik enpresa batera jotea, ez? Eta azkenean urte batez ikaste eta lanian egotea oso aberasgarria dela pentsa izan.